Bueno, egunon, ongi etorri zuen etxera, ez? Eta, nik hasteko, nik gaur ez dut gehiegi hitz egingo, saiatuko naiz gehiegi hitz egiten, baina hasteko bai, eskerrak eman, mila esker takito eta antolatzaileei, Ainarari, aurten ere hemen egoteko konfitea egiteagatik. Honaiz pixkat egun hauetan errepasatzen eta lehen galdetu diate bat. Zure 10 urte izango da, eta ez, 2013 ikusi dut, 2013 izan egon, eta pero maingurua dinamizatzen egon banez ere, 2013an ni baino hobiago eta hemen dago beste bat egon zan. Gatzi urtez egon nahiz, odun datorren urtean espatuko egitea 10. egia, bale? Ainara, zakit dago, baina Ainarari esango diote, horako zerbait montatzeko. Egia da, errepaso txiki bat egin dut egun hauetan bideoak eta ikusten egon naiz maingurunak eta batez ere, eta konturatu naiz, 10 urtetan zenbat jende pasa da, hemendik, zenbat hausnarketa, zenbat ekimen aurkeztu dira bertan, eta horrek eman dit ere dimentsioa, hamarkada batean hizkuntzaren bizi berritze, indar berritze prozesu honetan zenbat hausnarketa egin dian eta zenbat gauza egin dian, eta baita ere perspektiban ikusita ikusteko gauzak aldatu diala eta gauza berrik eta hausnarketa berrik sortu diala eta denak oso interesgarriak, ez? Eta, irutu zait, mintegi hau bai dala pixkat erakusleio izan dela 10 urte hauetan, egiten ari den lan hori bertan zera guzteko, ez? Bestetik esan behar dut oso pozik nagola bertan egoteatik eta bertan egoteagatik Paula Casares eta Irmiren Hernandezekin, eta hau ez da kortesiazko zerbait, benetan niretzako dialako erreferentziazko bi pertsona, eta benetan esaten dut ez dut kortesiaz esaten, orain nire tesian, jasketa lanean murgilduta nagon momentu honetan, bi oinarrizko erreferentzi izango dira, bai Paula eta bai Jone Miren, eta hortaz oso pozik nago, bertan beraiekin egoteagatik. Gainera, biak ere mintegi honetako veterananak dira, honitzen bidatzen, hola uste, 5 aldiz edo gontzeala edo, ez? Baita ere, hori. Gure tarte honetako helburua, eta ja, hasteko, pixkat, gaurko mintegiari markoa edo nolabait jartzea litzateke, bai? Transmisioa eta sozializazioaren gaia nolabait kokatzen. Bai, gero, agian urrengo maingurutan gehiago hitz egingo da gauza edo arlo zehatzei buruz da ora, baina gurea litzateke pixkat transmisioaz edo sozializazioaz aritzen garenean zertaz ari gera nolabait aipatzea. Baina, gaian sartu horretik, bai, aurkezpen txiki bat ikusi zuen Paularena eta Jone Miren Hernandezenak, ezaguna dira, baina, kokatze aldea. Paula Casaresen aurkezpena prestatzeko Wikipedian ikusi dut Wikipedian dagoela, eta berak esan dit baietz, bazekiela, ez dakila zeinek jarri duen bertan. Wikipedian agertzen denen arabera, Euskal Filologia eta Gizarte eta Kultura Antropologia ikasketak egin ditu Paulak. Eta, esan daiteke soziolinguistika arloan aritu dela nagusiki, urte hauetan, Baztango euskera teknikaria izana eta egun Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea da.
hizkuntza eskubideen behatokiko lehen zuzendaria izan Paula, eta Euskaltzain ikazlea da 2006. Bueno, eta nik gehitu diot, edez, hori Wikipedian ez dago, igual sartu marko litzateke, Paulak gauza asko egin ditu, baina, bereziki azpimarratuko nuke 2013an defendatu zula bere tesi doktorala Euskaldun nazi Nafarroan, zeago dauka, baina, eta, nire ustez, azken urtetan soziolinguistika arloan egin dian lan berezi netakoak eta benetan komendagarria eta irakurri behar. Bai? Hola? Gutxu gora bera direna? Bai, bale. Eta bestetik, Jonemiren Hernández, ez bidatu Wikipedian gauden, baina, Jone informazio zientzietan eta gizarte eta politika zientzietan lizentziatua da, Euskal Herriko Unibertsitatean. Aipatutako formazioaz gain beste ikasketak ere egin ditu euskal kultura, genero, berdintasun politikak, garapen jasangarriak, bai Euskal Herrian eta bai kanpoan ere. Gizarte ikerketarako teknikari gisa lana egin zenuen, aholkularitza eta merkatu azterketen esparruan. Berdintasunerako teknikari gisa ere aritu zinen Tolosako udalean. Eta gaur egun gizarte antropologiako irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta gainera unibertsitate honen barruan dagoen Mikel Laboa katedralen zuzendaria da. Eta, aipatzeko ere, beste Jonek ere 2005an idatzi zuela, defendatu zuela tesia, izena zuela Euskera Comunidad y Identidad, elementos de transmisión, elementos de transgresión, eta hau ere tesi doktorala, doktorea dala, eta ustez ere irakurri beharrekoa. Hau edia beraz Paula eta Jone, Paula eta Joneren batzuk, eta hasteko eta gaia zehatz sartu aurretik, eskatuko dizuet nolabait zuen kokapena edo egitea edo nola kokatzen dezue zuen buruan bai hizkuntza arloan eta baita sozializazio transmisioa ereduan, ze lan ikerketak egin dituzue, ze hausnarketak edo orokorranak egin dituzue, baina, pixkat kokatzea, horrengoz kokatzea zuek gaur gaia dugun hortan nola iritsi zeaten, nola zertan aritu zeaten. Nik hasteko eta ni gaztetan hizkuntzaren egotenaz kezka bizia zuen Euskal Filologiako ikaslea nintzen. Filologia ikasketetan bere kezkari erantzuteko mamia aurkitu ez zuen. Hori izan zen, filologiatik soziolinguistikara jauzi egiteko arrazoia. Mitxelina berak agertzen zuen filologia ez dela eskatzen bereziki hizkuntzen bizitzaz eta hizkuntzen geroaz. Eta nik hori nozitu nuen nire ikasketa garai horretan. Soziolinguistikan sartu nintzen, baina nik aurkitu nuen soziolinguistikan hizkuntza eta gizartea uztartzen ziren, baina kultura elementurik etzen sartzen harreman horietan. Eta orduan horrek bulkatu ninduen antropologiara jauzi egitera. Eta antropologiatik egin dut nik nire begirada bota gaur aztergaia dugun ontara antropologiaren ikuspegitik hor hizkuntza, gizartea eta kultura ere tartean direla. Orduan nik hasi nintzaion begiratzen Euskararen belaunez belauneko jarraipena nola aztertua zen, aztertzeko
egiteko moduari eta nolabait teoriari, eta aurkitu nuen gure tradizioan, tradizio soziolinguistikoan, literatura zientifikoan, lan gehienak izan zirela kuantitatiboak, kualitatibo guti ziren, nirenena aipagarriena eta hurbilen sentitu izan dudana. Eta gainera, ia gehienek zuten nolabait elementu batzuk nire ustez ez zirenak egokiak gaur egun dugun errealitatetik abiatuta begiratzeko hizkuntza nola ari den belaun jarraitzen eta gure haurrak nola bilakatzen diren hiztun. Transmisio kontzeptua zahon lan horien guztien edoia guztien oinarria, ez baden transmisioa ondoren duen ganatzea, reprodukzioa, eta kontzeptu berak ematen digu ikusteko molde bat, erako ez dena egokia. Lanak mugatzen ziren edo familiara edo eskolara, baina bien arteko loturarik ez ziren egiten. Gurasoen gaitasunari baizik etzitzaion begiratzen eta gurasoen gaitasuna estatikoa baliz bezala. Atez aurreko baldintza baliz bezala, eta ez hizkuntza etxe barneko familietan sartzearen ondorioa. Eta aurrak hartzen ziren jasotzaile hutsak, transmisioaren ideia horretan hala agertzen zirelako. Transmisio kontzeptuan da dugun irudia da transfer bat, emate bat, hizkuntza ematen dute helduek eta aurrek jasotzen dute. Ematen diete aurrei, gurasoek seme-alabei, helduek aurrei. Eta elementu horiek guztiek nire ustez ez dute laguntzen ulertzen ze gertatzen den gaur egun gure familietan, nola bilakatzen diren haurrak euskaldun, eta hiztun bilakatzeko prozesu horretan jokatzen duten elementuei behar bezala ohartzen ez du uzten. Hori izan da pixka bat ibilbidea. Bueno, nahiko atxera behar dugu. Beti kontatzen dute esparrutan militatu dutela, oso gaztetikan, alde batetik feminismoan eta beste aldetik euskalduntzan. Eta transmisioarekiko lotura edo, bigarren esparru horretan kokatzen denik. Eta, badako mugarri konkretu bat edo zehaz bat. 1994an eta sarteko Lasartereko udalak atera zuen ikerketa bat egiteko deialdia. Eta garai horretan, hori, nik esan nuke orokorrean, 80. hamarkadan nahiko eztabaida gogoeta zegoen transmisio kanpainen inguruan. Garai horretan hainbat ikerketa batzuk egin ziren, eta, pizka bat hor bazegoen kezka. Momentu horretan baziren kanpaina batzuk, baziren ekimen eta egitasmo batzuk horren inguruan, eta hainbat tokitan ari ziren ekimen horiek eta ebaluatzen. Eta Lasarten ere, bazegoen horrelako egitasmo bat martxan, momentu hartan, eta beraiek nahi zuten, hori ez nolabait ebaluatu. Eta nolabait atera zuten ikerketa hori, kanpaina horren emaitzak baloratzeko, baina baita ere bazegoen asmoa edo helburua, zehozak gehiago, kanpaina hori aztertu, eta bestela ere, Lasarte horian, hori familia bidezko transmisioa, eta hori sartzika bat, hori aztertzea zen helburu. Egia zen, niretzako kriston esperientzia izan zen, ni orduan ikasten ari nintzen oraindik, eta banuen ikerketarako grina, eta ni egia zen, niretzako izan zen gai bat, hasi ginen murritzen, eta beraz nintzen, izateko engantzatuta. Eta beka hori, ikerketa hori amaitu zanean, erabaki nuen, momentu horretan ari nintzen baloratzen zeren inguruan egin tesi doktorala, eta erabaki nuen gaiarekin jarraitzea. Beka horretan ja nik uste dut askotan, eta egun hauetan ere pizkatatzera jodetenean pizkatik gaurkoa eta pentsatzen, konturatu naiz hasieratikan zer
zer izan zen niretzako interesgarria. Eta interesgarria izan zen, alde batetik, nik usteako nuke nahiko hasieratik utzi genula alde batera kanpaina eta egitasmo horien azterketa, eta gehiago egin genuen murrizketa bat ikusteko, lasarte horien kasu honetan haurrak, gazteak nola izan ziren sozializatu. Gertatzen dena da, eta Paulak esan du, eta ni oso ados nago, askotan kontzeptuek behartzen gaituzte, laguntzen digute gauzak beste modu batean ikusten. Momentu horretan nik ez neukan buruan sozializazio kontzeptua. Eta nik beti esaten dut hori izan dela niretzako nire akatsa, bai segurazki ikerketa honetan eta bai ondorengo tesian. Zen gurean transmisio baino esan erabiltzen. Eta niretzako oso kontzeptu zurruna zan, ni oso deseroso sentitzen nintzen barruan. Baina ez nintzen izan, momentu horretan, ez nintzen esan gai, edo ez nuen ikusi, edo ez nuen topatu, beste tresna teorikorik nolabait esateko. Orduan, ni saiatu nintzen, nik esango nuke praktikan, hitz egin nuela sozializazioari buruz, eta sozializazioa aipatu gabe. Momentu horretan, nik ez nuelako ikusten kontzeptu hori ez. Baina, nik esango nuke sozializazioaren ideia dagoela hasierako horretan. Eta neurri batean ere nik uste dut ikerketa horren emaitza, gero tesia beste kontuak izan zen, baina ikerketa horren emaitza ere segurazki izan ondo ulertua, hori ez, gu praktikan beste zerbait egin duelako, transmisioz aparte. Izan zen lan zoragarria elkarrizketa asko egin dituelako, baina inkluso hizkuntzaz aparte, hitz egin genuen herriko jende askorekin, ikastolaren sorrera, garai hortan egiten ari ziren amentzako euskara ikastaroa, beste gauza askotaz hitz egin genuen, eta hori gertatu zitzen interesgarria, baina momentu horretan hori ez zegoen mahai gainean kontzeptu hori. Ondo, kokatuta pixkat bakoitzak nola entudio bakoitzak gaiari eta aipatu duzue, eta nik ere aipatu dut transmisioa, sozializazioa, baina, pentsatzen dut ni bezala hemen batzuk egotea, baina, zertaz ari gehan. Zertaz ari gehan, transmisioaz ari garenean, eta zertaz ari gehan, sozializazioaz ari garenean. Galdera zehatza litzateke, ez? Nolabait, esan dezakezue labur edo aipatu dezakezue labur zertaz ari gehan batu buruz hitz egiten dugunean eta besteari referentzi egiten diogunean edo. Nik ez dut ikusten kontzeptu kontrajarriak direnik, baina nik uste dut hizkuntza sozializazio kontzeptu baliagarriagoa zaikula guk geren egoeratik, geren errealitateari begiratzeko. Hizkuntza transmisio aipatzen delarik egia da, nork erraten duenaren arabera ez dakizu hitzongi zer duen buruan. Transmisioa erabili delakoz, batez ere 3 gauza adierazteko gure artean. Alde batetik, hizkuntzaren irautea, hizkuntzan denbora segitzea, hori belaunez belauneko transmisioa deitu izan da, nik horri deituko nioke belaunez belauneko jarraipena hizkuntzarena. Hizkuntzak irautea, segitzea, hiztunek atxikitzea hizkuntza denboran, ez? Bertzalde, transmisioa erabili izan da bere zentzu hertsian belaunaldi bateko haur jendiak hartzen du hizkuntza, jasotzen du gurasoengandik edo familiako hiztun helduengandik. Hizkuntza emate hori. Eta horretarako, zein diren baldintzak, garbi da, guraso euskalduna behar da. Biak edo bat bi, ez? Baina, ikustegi hori, estrikto sensu hartuta, banko murritza da. Hizkuntzaren bizitasuna ikustea bakarrik
transmisio, familia bidezko transmisio horri behatuta izan daiteke ez egokia. Hizkuntzen gaineko UNESCOren txostenak berak ohartarazten du horretaz, hizkuntza bat familian bakarrik transmititzen delarik, galtzeko momentuan dago, galtzeko arriskoan dago, eta hala da, nahi nire ikerketetan ikusi nuen, Nafarroako hainbat herritan euskara galdu zen, momentu batean, etxea zelakoz, hizkuntza ikasteko eta erabiltzeko toki bakarra. Honekin zer nahi dut, familia bere garrantzi osoa izan da ere aski ez dela hizkuntzaren iraupenari heltzeko, edo behar bakarrik heltzeko ez. Eta hirugarren adiera batean ere erabili izan da transmisioa, eta niri hori egiten zait bereziki interesgarria, transmisio soziala. Hau da, belaunaldi bateko haur jendia hiztun bilakatzen da, hizkuntz komunitateko kide egiten da. Eta prozesu horretan familiak jokatzen du halako baldintzak direlarik, baina inguru osoak jokatzen du. Zalbidek oso poliki eman zuen bezala, ama hizkuntza sendo transmititzea ez da familia bidezko transmisioa. Komunitate osoaren mekanismo sozializatzaile jokatzen dute horretan, eta eskola jokatzen du, eta plaza jokatzen du, eta isialdiak, eta eragile sozializatzaile gehiago. Beraz, nik uste dut transmisio inguruan ere ez dugula garbi ikusi zertaz ari ginen, eta nire proposamena da, azken batean gure ahalegin soziolinguistikoen desideratum edo jomuga izanen litzatekeen hizkuntzaren segida denboran edo jarraipen edo iraute horri deitzeko belaunez belauneko jarraipena. Familian gertatzen den hizkuntza emate horri helburua duena euskara izatea ama hizkuntza edo lehen hizkuntza horri familia bidezko transmisioa deitzea, baina hiztunak hiztun bilakatzeko prozesuan gertatzen den prozesu hori edo bide hori deitzea hizkuntza sozializazioa, transmisio sozial hori. Nire ustez egokiagoa da gure ikuspegitik. Familia bidezko transmisioaren kontzeptu horretatik egin izan diren ikerketa gehienak murriztu dira guraso bat euskalduna berderen duten familietara. Guk hori hizkuntza komunitate gisa ezin dugu egin. Hori da kontua. Katalunian eta bertzabera soziolinguistikoetan oso sentitzen dira transmisio kontzeptu horretan gure beharrak ez dira ez bera. Eta jakin behar dugu bilatzen gure beharrei erantzuten dioten kontzeptua. Eta ez itxuan gelditu bertze tradizio soziolinguistikoetatik jasotzen ditugunekin. Eta nik uste dut aukera eskuartze soziolinguistikorako diot aukera ugariago egiten direla, ugaldu egiten direla nolabait errateko hizkuntza sozializazioaren ikuspegitik begiratzen baldin badiogu gertakariari. Jone, zuk aipatu duzu, zure lehenengo ikerketa hortan konturatu zinela, edo gerorak konturatu zela ingabetzala ulertu transmisioa, sozializazioa, horren zendula zela asmatu hortan kontzeptu dien definizioan edo azalpenean, edo? Uste dut hori topatu genuela eta horregatik leheno aipatu dut, ez nintzen sentitzen, eta urte askotan ez nahi sentitu eroso kontzeptuarekin, niretzako zurrunegia zan, hemen tradizio bat zegoelako lotzeko. Hizkuntza, euskera, familia gunea gainera zentzu estriktuan, esango genuke, eta transmisio idei bat, norbait nahiko finkoa ere denboran. Suposamente, guraso pasatzen zioten,
batean, hizkuntza, euskera bakarri zentratuta, zegoela modurik ulertzeko gertatutakoa azkenengo hamarkadetan, zen Lasarten eta beste herri batzuetan ere gertatu da, gurasoak, familiak, zeinetan euskera galdu zen, esate baterako, baina gero berreskuratu zen. Eta nik esaten nola da posible, hau ere transmisio. Guraso horiek ez egiten euskera, ez zuten egin etxean, ez zuten erabili familia, baina bere hurrengo belaunaldia euskaldun duen. Eta nik esaten hau ere transmisio bat da. Hor, beste bateko transmisioa, segurazki, gehiago afektibidadetik, gehiago balio batzetatik, gehiago motivazio lan batetik, eta nik aldarrikatzen nuen hori ere transmisio zela. Ez zala beharrezkoa, ez zala guztiz beharrezkoa transmisio bat gertatzeko hizkuntza izatea. Hori izan, nire lehenengo gauza ikusi nuena. Bestea familiarena, eta zeratuko zen Paulako zondaria adierazten zuen. Ni azten nintzen hitz egiten, familiakide desberdinekin, eta klaro, ezinezkoa da, ezin dugu familia ulertu burbuja batean, elementu bat isolatua, familiak akeronetan daude, inguruarekin, hauskoa, erdutia, eta esaten duk, familia, modu estrikto batean, ez da bakarri familia. Hori izan lehenengo, bigarren elementuan, niretzako ere, ez da, enkajatzen. Eta hirugarren azan baita ere aipatu dutena, finkotasun hori gehiago lentuta denborarekin. Nik badaukat hizkuntzoak, ematen nire seme-alabai edo, eta, jazta, nik ikusten duen ere, igual honetan ez, baina gero bai, edo hasi honetan bai ikasi ginen edo galdu, ikusten duen hemen transmisioa ez da zerbait, jazta, eta bukatu da, ja, erakutsi dira hizkuntza amaitu da. Ez, ikusten duen asko dinamikoa da, zentzorretan guztu sozializazioak, sozializazioa egiten duen beste aportazio bat da, sozializazioa eta hori badakigu antropologien bizitza osoa egiten duela. Eta benatik gaur egun ere muda fenomenoak aztertzen ari dira. Eta hori da realitatea. Igual txikitan ez nuen jaso, baina gero bai, ikasi nuen, eta gero galdu, eta berriro berreskuratu, edo alderantziz, ikasi nuen, baina gero galdu, eta gero berreskuratu, orduan realitatea asko dinamikoa da. Vale, bueno, Ainarak gartentxo eratutsi guazokoak ez ez ikusi, 10 minutu genitzen zaizkigula, bueno, aipatu dezue, transmisioarekin lotuta familia aipatu dezue, bai zure ikerketan zuenean, Igon azaroan eginen simposio batean, hiztun berrien inguruko simposio batean, estatuko toki ezberdinetako jendeekin. Horre, Galiziako ikerlari batek, Martin Vázquezek aipatu zuen, impresioa dula edo jaso dutela Galizian azken urtetan, garai batean hizkuntza bizi berritze eta berritze prozesuetan familia oso zentratua baldin bazen, foko asko jartzen bazan familian, azken urtetan pixkat aldatu dela eta fokoa gehiago jarri dela norbanakoa, individua. Bai, familiatik nolabait fokoa norbanakora pasa dela, ez? Eta, berak itenzu irakurketa, hizkuntzatik kanpo, ez? Gizarteak, gertatzen diren beste fenomenoekin, eta baitor, gertatu da familiatik norbanakora, esaten zuen Galizian, itutzen zaizu hemen ere antzeko fenomenoa gertatzen nahi dela, familian garrantzia azpimarratzetik orain norbanako ardura, norbanako garrantzia eta azpimarratzen nahi gala azkenetan edo. Nire nintzen izan, eta errak zehazkizeko kontestutan aipatu zen ideia hori. Nik bai ikusten dut familia zer den, nola osatzen den, eta nola funtzionatzen duen komunikatiboki hori aldatu dela. Rasismanek horretarazi zigun, eta marreko hamarkadaz familia eredu aldatzen ari zela. Berak aipatzen zuen, Andreak ateratzen zuelako zelan dira etxetik kanpo ez, orain zer erran beharko genuken ez, familietan zer gertatzen den edo
ze ikusten dugun, agian etxeko guztiak hor daude, eta isil-isilik nor bere kanpainari joa, eta zer gertatzen da komunikazioarekin. Hori dena nolabait aldatu da, eta orduan familiaren pisua eta familia erranta nolabait horari familia dugu buruan, familia nuklearra, eta kide gutiko etxe bizikidetza hori, baina nondik heldu garen zer tradiziotik heldu garen beri biztatua da, familia bidezko hizkuntza sozializazio hori aldatu, ahuldu ere izan liteke aditza erabiltzeko, edo zein sukaldetaino iristen da, ez dakit mundu telebista, ez dakit zein hizkuntzetan, sutondoraino iristen altzeko milaka kilometro duke bat, hango hizkuntzan gainera, hori da nada kontuan hartzekoa. Nik aipatzen dituzularik familiaren gandik norbanako harenganako pisu hori, norbanako hori gurasoa edo ez dakit abarrotomi nola ulertu. Bai, nik ikusten dut orai arte begia zuzendu baldin baditugu batez ere belaunen arteko transmisio hori, familia irudikatuta batez ere, belaunen segida hori datorkigu burura, eta belaun arteko ideia batetik, belaun barneko ideia batera nik uste dut zabaldu behar dugula, edo zuzendu behar dugula ardura eta atentzioa. Ez hainbertze intergenerazional, baizik eta intragenerazional, zer gertatzen da, sozializazioaren prozesuan nik uste dut beti izan dela garrantzitsua, baina orai agian nabarmenagoa da aldin bat dituguki, dago txikitatik, zer garrantzitsua diren ezker eskuinetik heldu duen eragin horiek agian harreman vertikalen hitza zera horiek galdu delako fisua edo oraiko gizartea. Horrekin lotuta, amaitzen hasteko, eskatuko nizuke, Paulak planteatzen duena da sozializazio paradigma hortan, askotan kontatu izan dugu Paulak, hizkuntza sozializazio ez dela goitik bera egiten da, beti gora egiten da, eta garrantzitsua horizontalean ere, adikideen artean ere egiten da, eta hori da azken ikerketetan, bai kale neurketetan, eta agertzen nahi da, ideologia bat sortzen nahi da euskararen inguruan, belaunaldien ezberdinen arteko elkarrezketetan, bai euskara zin behar da, baina gure kideen artean ez da lain garrantzitsua, eta goen arteren irudia gurasoak beraien artean erderaz egiten dutena, horrekin euskara egiten dutena, baina ikusten nahi aurren artean hori ematen dela ere. Gurasoekin euskara egiten dutena, baina guraso eta aurrean ez daudenen, erabilera beste ez da, Horri guztia eta pixkate kontutan hartu, zeri begiratu beharko genioke momentu honetan, edo zer aktibatu beharko genuke momentu honetan, zuen ustez euskararen indarberritze prozesuan. Eskatuko izuet, bakoitzari pixkate aipatzea zerbait, denboraz eta... Nik uste dut, Paulak esandakoaren hildotik. Nik uste dut familia tradizionalak nolak esateko jarraituko izaten bere pisua. Ez sozializazio prozesuan zalantzarik gabe, baina bai berotarik ikusten dira, batez ere, nire gehiago motibu nahizelako nerabe eta gazten inguruetan, nerabek eta gaztek sortzen dituztela bere familia. Inkluso beraiek askotan hitz hori erabiltzen dute, bere kuadrilla definitzeko, bere kirolkaldea definitzeko, orduan hori polita da, zen erabiltzen da ez, eta aipatzen duzuna, kuadrillaren hitz egiten, eta zer da zuretzako kuadrilla bat, familia bat, zer da zuretzako musika talde batean badaude, zer da zuretzako musika taldea familia bat. Eta nik uste dut, jarri garriko da, familia
azkenengo amazkadetan, hori ikusten jarraitu behar dugula arreta jartzen, baina beste familia horiek. Iruditzen zait, hor daude jokatzen dira, eta aste hartzen bere momentu horretan, oso modu sakonean, oso modu intensoan bizi diren harremanak bestelako familia horietan. Eta nik esango nuke euskararen ikuspegitik onerako eta txarrerako, nik hau ikusten dut aukera. Talde horietan, familia, bestelako familia horietan, benetan gazteak oso implikatuta daude, zenetan afekto harremanak, informazio asko pasatzen da, eta gauza asko gertatzen diren, nik uste dut horiek direla guretzako interesgarriak. Bai, aurrera begirako titular bat horrekin nahituko dut ez, dinara, hola? Titular bat baino ez dakit gogoeta bat, ni nire lanen batean proposatu izan dut Euskalen sozializazio esparru horretan gure xede aldatzen dela. Ez da transmisioaren tradizio horretatik heldu zitzaikuna, zen aurrek Euskara ama hizkuntza lehen hizkuntza izatea. Nik uste dut arreta hori ondo dugula eta nirenek lan bezala begira da pausatu haur gaztetxoen arteko erabilera hori gure eskuartze soziolinguistikoen, egitasmo soziolinguistikoen helburua hori izatea. Hau da, haurren arteko erabilera. Oso ezberdin izaten da, helduen eta horren artekoa edo horren artekoa. Eta nik uste dut gure bizitasun soziolinguistikoa hobeki ikusten dela haurren arteko erabilera hori behatzen alduna diogu eta horri laguntzeko aukerak jorratzen baldin baditu. Oso, hemen utziko dugu, izan da markoa jartzeko saiakera, edo behintzat lehen urbilketa gaiari, egunean zehar seguraski gehiago garatuko dian gertatutako gauzak, eta seguraski modu zehatzagoan. Eskerrik asko, Paula.